Kaixo egunon, Inigo eta Edurne gara. Dakizuen moduan Inigo Bizkaiko herri handietako baten alkatea da. Eta hortze dabiltza herrian, gobernantza forma berriak berrasmatu nahian, instituzio forma berriak sortzen, birsortzen, eta pizkat helburua da horretaz hitz egitea, ez? Edurne, opa. Ni Galdakaotik nator, dakizuen lez, Galdakao alkatean naiz 2019tik. Eta Galdakao, gaur egun 25.000 biztanleko herri bat da, Usansolo banatu ostean, lehen Usansolorekin batera ia 30.000 ginen. Eta esan duan moduen, 2019an heldu ginen gobernura, eta heldu bezain laster, kontuatu ginen, arazorik handienetakoa, edo jorratu behar genduen arazo handienetako bat, etxe bizitza zala, gure herrian. Detaila moduan, heldu ginenean, ez zegoen etxe bizitza teknikaririk udaletxean bertan. Zegoen funtzio bat arkitektuaren menpe, etxe bizitza jorratzeko, baina etxe bizitza adreio moduan ulertuta. Eta guk esan gendun, nahi gendula funtzio espezifikoa zuen teknikari bat horretarako, eta hala sortu zen etxe bizitza teknikari lanpostua. Simbolikoa zen, baina horrek be operatiboki asko erraztu bozkun aurrera eraman dugu zen hainbat eta hainbat etxe bizitza politika. Aipatu duzun hori oso interesgarria iruditzen zait, ez? Etxe bizitza adreilu zoik dela pentsatzetik, ez? Bestelako urratz kualitatibo bat emateko salto hori oso interesgarria iruditzen zait, hain zuzen ere, ez delako bakarrik etxe bizitza krisian dagoena, bizitza eredua oro har esango nukenik krisian dagoela, eta zentzu horretan argi dago gazteok emantzipatzeko eta bizitza sostengarriak eramateko, bizitza bizigarriak eramateko arazo larri bat dugula, gazteona dela gaur-gaurkoz, krisi sozial larrienetarikoak pairatzen dugu, gizartalde bat garela, eta horri, jada, ordua da, soluzioak mahai gainean jartzeko. Azken finean, gure herrietan, gure auzoetan bizitzeko eskubidea dugulako eta berme guztiak behar ditugulako, segurtasunez gure bizitza proiektuak garatzeko, eta badakit, Galdakaon badituzuela horrelako proiektuak oso interesgarriak direnak, ezta? Eta esan duzu moduan, arazo bat da, eta erakunde publikon ardura da. Eta horretarako nik uste ezinbesteko dela danon arteko koordinazioa hau aurrera eramateko. Heldu bezain laster ikusi gendun adibidez, egoera zaurgarrian egoazen pertsonentzako larrialdiko etxe bizitzak 3 zirela bakarrik gure herrian. Apurka joan ginen egokitzen etxe bizitza horiek, eta 15 heldu ginen. Gainera, aplikatzen dugu edo atzera eskuratzeko eskubidea gauzatzen dugu. Tanteo retrakto esaten dana figura bat irigintzan. Eta gaur egun babes ofizialeko etxe bizitza bat saldu nahi bada, lehenengo aukera udalak deko erosteko. Edo herriko lonjak etxe bizitza bihurtzen direnean be, lehenengo aukera udalak deko erosteko. Lehen be bai, 2019 baino lehenago, baina esan gauzatzen. Eta gure politika da, apurka etxe bizitza parke publiko txikitsu hori udalak dekona, handitzen joatea, jenteari eskaintzeko. Hori alde batetik. Eta gero, 2019 heldu ginenan, Galdakok ezeukan alokairu sozialeko etxe bizitza bakar bat, oso raro zen. Galdako mugakidea da Zaurigaz, Zahatamogaz, Usansologaz, Larrabetzugaz bebai, Lezamagaz eta Bilbogaz. Bilbok badekoz alokairu sozialeko etxe bizitzak, aspaldidanik. Eta Galdako mugakidea izan da ezeukan bate. Orduan joan ginen, 2019an Eusko Jaurlaritzara, eta esango entzien, guk hemen behar dugu moduren bat hau konpontzeko, eta gure ideia hauxe da. Badau figura bat, irigintzan, dela suskidurentzat den orube bat, suskidura bizitokientzako erabiltzea. Hori zer da? Suskidura bizitokia ditzen dira, baina azken finean etxe bizitzak dira. Legalki suskidura ditzen dalako. Suskiduran zuk aldozulako eraiki edo kiroldegi bat, kulturetxe bat, parke bat, edo mota honetako etxe bizitzak. 2019an joan ginen, gure proiektu asmo horrekin, etxe bizitza sailera, eta azkenan akordeo lortu gendu.
Udalak 5 milioi euro inguru jarri dauz, eta Eusko Jaurlaritzak beste 2,4. Hau da, 7 milioi terdiko proiektu handi bat izan da herrian, baina mugarri bat. Guk bagenekien, aukera baliatu behar gendula, udaletxean, gobernuan, mugarri atzera ezinak jartzeko. Hau da, behin hori eraikita, oso gatza da atzera botatzea etxebizitza politika batzuk herri batean. Imaginatu, gobernua aldatzen dela egunen batean. Orduan, gure helburuetako bat, bai simbolikoki, bai funtzionalki, mugarriak ezartzea zen. Eta realitate dira, gaur egun. Hau da, 60 etxebizitza horietatik, 52 gazteentzat dira, askoz gehiago apuntatu ziren, baina gero, baldintza ekonomikoen arabera eta adinen arabera sartu ziren. Beste 16, guraso bakarreko familientzat, eta beste 2, mugikortasun urriko pertsonentzat. Eta alokairua 250 eta 350 ingurukoak dira hilean. 5 urtez, horre bizitza proiektu bat garatu izateko. Oso gatza da etxebizitza politikak aurrera eramatea udal batean, baina helburu hori da, bermatzea gure herriko jenteak egin izatea, bizitza proiektu bat Galdakaon eta ez joan bar izatea Larrabetzu batera edo Usansolo batera edo Bedia batera, merkea badalako. Orduan, jada, bizitzen ari dira hor, eta uste dugu emaitzak onak direla eta hala jaso izan dugu. Ezen lan erraza izan, esan duan moduan oso proiektu handia izan zen herrian, baina hor saltu kualitatibo bat, egon zen jauzi kualitatibo bat herrian, eta jendeak izan zuen, egin alzen eta ordura arte egon zirenak ez zuten zer egin. Oso garrantzitsua da herrietan egiten dituzuen edo ematen dituzuen urratsoiek, pizkanaka arazoari heltzeko, ez? Pausuak direnak, baina, aurrera begira ere, egoera aldatzen dutenak, eta gainera egia da herriek baliabide mugatuak dituzuela, eta horregatik da oso garrantzitsua hasieran esan duzuna, ez? Erakunde guztion koordinazioa behar dela, denak lerrokatu gaitezen arazoari buelta edo soluzioa ematen hasteko. Eta zentzu horretan, aipatu behar da, egoera edo irudia oso larria dela, hemen emantzipazio tasa 30 urte inguruan dagoelako, baina Europan adibidez 26 urteren bueltan dagoelako. Egia da, etxebizitzaren arazoa, kasi unibertsala dela, baina hemen Euskal Herrian nolabait gogorago pairatzen dugula arazo hori, ezta? Eta egia da ere, eta esan behar da, orain arte Jaurlaritzak, ekinbide edo ez duela lehentasuna adierazi, arlo honen inguruan, eta egia da ere, EH Bildutik, gazteriaren emantzipazioa lehen lerroan kokatu dugula €1, saiakerak egiten, pizkanaka neurriak proposatu ditzaten, Eusko Jaurlaritzatik, eta orain badirudi, gobernu berri honekin ikusteko dago ze argizpi edo ze aukera ikusten ditugun, eta horiek esploratzeko momentua izango den ikusi beharko da, ez? Bai, nire ustez, oin jente guztia kontuatu da, batean etxebizitza arazoa dela. Eta ez, aspaldianik dela. Gure herrian alokairuen bataz bestekoa 750 euro ingurutan egoan oin dela 5 urte. Eta purka-purka badoa igotzen. Beraz, espero dugu gobernu barri honek, Eusko Jaurlaritzako gobernu barri honek, behingoz, neurriak hartzea, etxebizitzan inguruan, gu prest gauze eta esan duan moduan, proiektuak garatzeko gurekin batera, baina egia da, merkatuan eragin behar dugula, gu erakunde publiko gara, eta gure beharra hori da. Aipatu dudan lehengo proiektuaz, 60 etxebizitza ziren, bakarrik 60 etxebizitza Galdako batean, eta guk jaso gendu zen higiezinen inmobiliaretako deiak. Esaten hori, lehiakortasun desleiala zala eta ezin gendu zela jarri alokairuak hain baju. Gure erantzuna izan zen parkatu, gu erakunde publikoa gara, guk jarriko dugu alokairuak guk uste dugun moduan. Beraz, hor ikusi gendun be, eragin algendula Galdakaoko etxebizitza merkatuan. Eta hori da gure beharra. Egia dabe, ez dela erreza, Galdakaon 1000 etxebizitza huts baino gehiago dauzkagu. Eta hori da arazorik handienetakoa. Eta hor da kontraesana, gu erakunde publikoa gara, zein behar dugu gehiago eraiki
edo sustatu etxe bizitza huts horiek merkatura ateratzea. Saiatzen gara, baina ez da erreza. Eta jaben menpe dago, eta badaukate 150.000 errekargu bat igiezin gaineko zergan, ibian, baina ezinezkoa da batzutan, jenteak nahiago da, etxe bizitza gutxik eduki, eta listo. Beraz, oin, uste dut be, ate batzuk irekitzen direla etxe bizitza huts horiek aurrera ateratzeko, gune tenkatuen gaiarekin, adibidez. Eta hurrengo 3 urteko plangintza horretan, badauzkagun horri batzuk buruan. Egia da gure egin beharra dela, edo, bueno, politikagintza instituzional horretan aritzen garen on egin beharra dela, bueno, arazo honen aurrean, nolabait neurri edo proposamen estrukturalak mai gaineratzea, eta zuk esan duzu, bueno, nolabait herrian zenuten edo udalean zenuten dituzuen baliabide horiek ere, puntu bateraino heltzen direla. Eta beraz, neurri askoren pakete batez hitz egiten ari garera, zein eta erakunde ezberdinek parte hartu behar duten, benetan arazoari heltzeko. Eta zentzu horretan, bai uste dut, erakunde publikoek bereziki gazteoi leku bat zor digutela, heldu behar zaiola gazteon emantzipazioaren arazoari, eta gazteon emantzipazioaren arazoa gainera bi oinarri ezberdinetan errotzen dela esango nukenik, aipatu dugu etxe bizitzarena, baina bai, aipatu behar da ere lan prekarietatearena, guretzat funtsezkoa da, alokairuaren presioa mugatu eta jaistearekin batera lan prekarietateari amaiera ematea, eta horretarako guretzat oso garrantzitsua da nolabait soldata minimo propioaren ideia planteatzea, eta horren inguruan urratsak ematen hastea. Azken finean, esan bezala ez delako bakarrik etxe bizitza krisian dagoena, bizitza eredu bat da krisian dagoena, eta, desafekzioa, gazteon desafekzioari buruz hitz egiten da askotan, ez dugulako ikusi instituzioek nolabait erantzunak ematen zituztela horren inguruan. Baina ikusten dugu, badagoela ez, ikor izateko aukera, zuena bezalako udaletan, egiten dituzuelako aportazio oso, kualitatiboak eta eraginkorrak izan daitezkenak. Eraginkorrak aldogun neurrian, da, udal bat garela, eta ez gula Eusko Jaurlaritza batek dekon potentzia hau garatzeko. Baina zuk esan da, moduan, oso lotuta dauz, bai soldate ahalmena eta diru ahalmena gazteek gaur egun dekiena ez talako izan behar zena, eta gero etxe bizitza eskubidea. Alde batetik, lanaren inguruan hor gabiz, bueltaka udaletxean, saiatzen gara ahalik eta gehien herriko enpresekin akordioak sustatzen hezkuntza zentroekin, lanbide heziketako zentroekin, eta hori euren lehenengo lan aukera eta horre garatzeko herrian bertan, eta badauz, argizpi batzuk badauz hortik inguru horretan. Eta gero zuk esan dozuna, etxe bizitza eskubidea. Ointxe bertan gauze Eusko Jaurlaritzaren erantzunaren zain, gune tenkatuen izendapena eskatu gendun Uztaileko osoko bilkuran, erantzuna heltzear dau, antza, eta horrek tresna barriak emongo oskuz. Adibidez, gune tenkatu, barruti tenkatu batean, konkretuki herrian, ezin izango dira alkilerrak igo, alokairuak igo urrengo 5 urtetan. Eta geldirik egon beharko dira, derrigorrez. Hori urratz garrantzitsua da. Gero, etxe bizitza hutsei, putre funtsak edo bankuak jabeak baldin badira, aplikatuko zaie edo aztertuko nola aplikatu kanon bat. Etxe bizitza huts horiek merkaturatzeko. Hau da, merkatuan ateratzeko eta jendeak aukera izateko alokatzeko. Horrek zer sortuko da? Eskaintza handia ba. Eskaintza handiago baldin badago, logikoki alokairua bajatu dingo da herrian. Horretan gabiz lanean, eta ez da erraza. Eta saiatuko gara, estutzen ahalik eta era elegantenean, ez da gizan esan dutenean putre funtsak eta bankoek ezkan ditu. Edo ataratzen duzu etxea lokairuan, edo udalak aplikatuko zu kanon bat. Eta zuk ikusi, kanona ez da gauza txikia, ze dira 10 euro metro karratuko hiean. Orduan, guk uste dugu gazteen emantzipaziorako beste soluzio batzuk badauzela. Oso, ez dakit, imaginatiboak izan behar gara, eta originalak ez dakit zer bezan. Zaila da. Bai, gatza da.
uste dugu esan duan moduan 60 etxe bizitza horiek ez dela betetzen, ez dela asetzen herrian dekugun behar hori, baina bitartean, etxe bizitza aholkularitza bulogo bat jarri dugu martxan, herrian, gazteak ara joateko astean zehar eta aldetzeko, diru laguntza motak dauzen, ze aukera dekiezen, ez dakit, hemen eskatzeko, edo non dagoen ontxe bertan alokairua merkeen eta eurek begiratzeko. Abenduko osoko bilkuan uste dut erango guzela iontan gaztentzako emantzipazio diru laguntza batzuk, oinarriak, datorren urtean bertan herrian jaso ahal izateko, ez dakit. Gabiz ahalik eta gehien eta ahalik eta esparru gehienetan lantzen historia, bakigulako emantzipazioaren arazoa, eta ez bakarri gaztena, baina batez be gaztena, bizitza proiektu bat egiteko oso larria dela. Ez Galdakaon bakarrik, Galdakao eta Euskal Herria oso, baina Galdakao gainera mugakidea da Bilbo bategaz, adibidez. Horrek dakarren, simbolikoek dakarren zentzuagaz. Jente askok Galdakao kontzidatzen dago Bilboko kanpoaldea, beste batzuk kontzidatzen dugu herri bat, logikoki. Eta beste batzuk kontzidatzen dute Arratiaren luzapen bat, ia. Arratiko jende asko etortzen da Galdakaora. Beraz, ez da erreza gure egoera, baina saiatuko gara neurriak aurrera eramaten. Ez da erreza, baina ez da gutxi egiten ari zaretena. Eta gainera Bilbo aipatu duzula, ni bilbotarra izanik oso ezberdina da gure egoera. Ari garelako gure auzoetatik kanporatuak izaten ez dugulako inolako baldintzarik hemen gure bizitza proiektuak garatzen jarraitzeko. Orduan, egiten duzue alduzuena, baina ez da gutxi. Eta bereziki aipatu duzu ere hitz garrantzitsu bat lankidetza izan dena. Ikusiko dugu legegintzaldi berri honetan legegintzaldi berri honek zertarako ematen duen, espero dezagun. Aldaketa batzuk bizitzea eta egia da lehendakariak aurrekontuak aurkezterakoan esan zuela hau gazteoi begirako aurrekontuak izango zirela, gero egia da, duda, zalantza daukagula, horiek aztertzerakoan, baina ikusiko dugu zertarako ematen duen, gu gutxienez, lanean jarraituko dugu, zuk udaletik, guk parlamentutik, etxe bizitzari begira eta gazteon emantzipazioari begira, eta bizitza bizigarriak bermatzeari begira aldugun guztia ematen. Bai, eta bakoitzak bere realitatea jorratu behar da. Eta zuek Eusko Legebiltzarretik, nik herritik, eta lankidetza hori ezinbesteko izango da. Bakigu hurrengo urteak klabe izango direla. Honi edo jauzi bat emateko edo bardin geratzeko historio guztia. Eta herrian ilusio handia dekogu hori jorratzeko. Badukogu eskuartean babes ofizialeko 105 etxe bizitza eraikitzeko plangintza, igorri dotzeguna Eusko Jaurlaritzari, Urtebieta eta Bengoetxe artean, Galdakaoko auzobiren artean. Esan dutzuan moduan zain gauz, gure tenkatu izendapen hori onartzeko, eta tresna gitxi izango dira. Baina gitxi izan arren, uste dugu badiela erabilgarriak, eta gure eskumenak murritza direz, udaletatik, baina saiatuko gara ahalik eta gehien eragiten, etxe bizitzaren historioan. Batez be, kontziente izan behar garelako, eta batzuk ez badira kontziente guk sentitzen dugu, baina guk bagara kontziente. Eta orduan eragin behar dugu eta agenda politikoan edo gure egunerokotasunean lanildo horiek jarri behar ditugu bai ala bai. Eta beste batzuk ez badute nahi, bere ikusiko dute, baina gu gurera eta hori jorratu behar dugu. Eta eragita oso garrantzitsua da, zuk orain aipatu duzulako, momentu erabakigarri batean gaudela, eta beti izaten dugu orain hartuko ditugun erabakiak edo bereziki hartuko ez ditugun horiek gure ondo eza edo gure ongizatea baldintzatuko dutelako, hasi que lanean jarraituko dugu, eta mi esker egiten duzuen lan guztiagatik, eta orain ere partekatu duzun informazio guztiagatik, segurazki balioan jarriko dutelako beste udal batzuk eta inspirazio iturri ere izango delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.